arropa denda batean egiten duzula. Maialen bezeroa orain ordu bete sartu da aldagelara eta ez da ateratzen. Imanol hasita. Horrelako kasurik ez daukagu usu eta urreratu naiz ona pausuz pausu. Ez dakit ondo zauden tan neskatxa aizu, bonberori deitzea gura ote duzu, bonberori deitzea gura ote duzu. Nire izenarentzat berak ikasi dau, baina eske joe orain dauzkat mila garau. Enekien nik hemen zegoen ikarau, joe ispilu honek guapa egiten nau, joe ispilu honek guapa egiten nau. Naiz lehen uste nuen, zenbiltzala lotan, ispiluarekin hor zabiltza borrokan. Horren guapa bazaudezu ispilu hortan, lasai salmentan dago 700 eurotan, lasai salmentan dago 700 eurotan. Pentsatu beharko dut, nahi dudan oraindik, baina aukera ona dela uste dut nik. Hala ere, zu nigana hurbildu zarenik, zuk baino kasu gehiago berak egiten dit, zu baino kasu gehiago berak egiten dit. Aldagelan sartuta, denbora luzean, kasu faltan zabiltza, zure oinazean. Negar egingo duzu kasurik ezean, psikologoa dago ondoko etxean, psikologoa dago ondoko etxean. Bueno, psikologoa, ja harrotu